Kaixo, ongi etorria. Ekuazio ez linealak ditugu, orduan sistema hau ebazteko metodoa ez litzateke laburtze metodoa erabiliko, baizik adibidez ordezkatzea, errezagoa dela. Orduan, egingo duguna da, baten bat, bakandu edo isolatu. I edo ixa isolatuko genuke. Orduan, kasu honetan nik uste dut ixa egokiagoa dela, eta geldituko zaigu, hau bestaldera pasatzen badugu eskubidea, i gehi bost. Orain bai, ordezkatu dezakegu, eta ixaren ordez jarri beste hau. Orain egingo dugu, ixa kendu eta jarri i gehi bost parentesi artean, ixa du berbi, gehi i berbi, berdin 17. Ekuazio honetan lehenengo berreketa egin behar dugu. Orduan da, lehenengo gaia berbi, gehi bi bider lehenengoa bider bigarrena, 10 i, gehi bigarrena berbi, 25. Eta hemen dugu, gehi i berbi, berdin 17. Batuta, gelditzen zaigu bi i berbi, gehi 10 i, eta hemen 25 eta 17 pasatzen da kentzen. Orduan gelditzen zaigu 8, berdin 0. Bigarren mailako ekuazio bat da. Zer gertatzen da? Ba, bikoitia dielako guk egin dezakeguna da sinplifikatu, egokiagoa da, bestela zenbakiak oso altuak atako zaizkigu. Sinpleagoa hobeto da, eh? Orduan egingo dugu denak zati bi, gelditzen zaigu i ber bi gehi bost i gehi 4. Honekin lan egingo dugu, eta ez horrekin. Egiten baduzu horrekin, zenbakiak konplikatuagoak atako zaizkizula. Orduan dugu i berdin minus b, orduan, goazen ikustea a, b eta c zeintzu dian. A, egon da bat, hemen bost, eta hemen 4. Orduan, minus b, gehi ken, bost bider bost, 25, ken 4, A, C. Eta bi bider A, bi. Geldituko litzaiguke era hontara. 4 bider 4, 16, 25, ken 16, 9, zati bi. Jarraitu dezakegu. Minus bost, gehi ken, hau da, 3, zati bi. Bi soluzio mota daude, ezta? Izan daiteke, i bat izango litzake, minus bost, gehi 3, zati bi, eta i bi izango litzateke, minus bost, ken 3, zati bi. Minus bost, gehi 3 da, minus bi, zati bi, minus bat. Hau izango litzateke i bat. Eta beste izango litzateke, minus bost, ken 3, minus zortzi, minus zortzi, zati bi, minus 4. Hor daude bi soluzioak. I-arena. Orain, hori jakinda, ze behar dugu? Ixaren balioa jakitea. Orduan, ordezkatuko dugu. I, hemen, eta hori ere bai hemen. Ordezkatzen hasiko gera orduan. I ordezkatuko dugu hemen. Ixa berdin, minus bat, gehi bost. Zenbat gelditzen zaigu? 4. Hori izango litzateke ixa bat. Ordezkatuko dugulako i batekin. Eta bestea izango litzake minus laukin ordezkatzea. Orduan izango da ixa berdin minus 4 gehi bost. Ixa bi, bikin ordezkatu dugulako bat. Soluzioa era hontara jarriko genuke. Ixa bat 4 denean, i bat minus bat da. Eta beste soluzioa da, ixa bi bat denean, i bi minus 4 da. Hoi da modu bat, eta bestea da puntua jartzea, ze puntutan elkartzen diren. Ba, izango litzateke 4 minus bat, edo bat minus 4. Eta honekin amaituko genuke. Ba, ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.